Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz ezaten baduzu, barregingo duzu, ez ezaten baduzu, eskua, eskua mugitu. Arantxa, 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 zabalete, belete, baietz ezaten baduzu. Kaixo, Oier, kontatu eguzu pixkat zer dan txantxariak. Bueno, txantxariak jaio ziren jolasak transmititzen eta euskerazko jolasak transmititzen eta zabaltzen joateko. Orduan, pertsonei batzuk dira munduan zehar bidaiatzen dutenak eta berein helburua hori da, jolas berriak ikasi eta erakutsi. Zer motako jolasak ite dituzue? Bueno, txantxariek batipat emanaldietan egiten ditugunak izaten dira korro jolasak edo animazio jolasak, bai? Esku jolasen bat ere egiten dugu, baina batipat animazio eta korro jolasak egiten ditugu, baina horiek emanaldietan. Gero beste mota pila batetan egiten ditugu. Baiterobetasun jolasak, soka saltuko jolasak, goma jolasak, piskat denetik egiten dugu. Kale espektakuluaz gain ikusi deu telebista saioak ebai ite dituzuela, kontatu pixkat zertan juteian saio horiek. Bai, gustatu egin zen, txantxarien pertsonaien historia hori eta gustatu egin zen, eta orduan eskaera jaso genuen, telebista saio batzuk egiteko. Ahalegin dukote ginen, txantxari horiekin, horiek protagonista hartuta, telebistara salto egitea. Eta erronkari heldu egin nion, eta hasi egin ginen, hasiera batean 5 programa egiten. Eta 5 programa horiek arrakasta eduki zuten edo gustatu egin ziren, eta orduan beste 2 temporada egin ditugu, eta guztira oraintxe 27 programa egina dauzkagu. Programa horietan helburua jolasak transmititzen jarraitzea da, eta aurrei egunerokotasunean gertatzen zaizkien egoerak beste era batera bizi ahal izateko aholku pedagogiko batzuk edo balore batzuk transmititzea modu oso atseginean, oso lasaian eta oharkabean pasatzeko atal batzuk dira. Kaixo txantxariak, zein zaztezuek? Kaixo, ni txintxina naiz. Ni txantxibiri kamino. Eta ni antxorn. Kontatu eguzue pixkat ze ikusiko deun gaur? Hoberena ikustea horretarako, baina hemen ibiliko gera, 3 txantxariok, gauza baten bila, maletaz maleta, ibilbidetxo bat egiten eta dena jolas eta kantuen bidez. Eta ze motatako umiak etorriko jazuei ikustea? Etorriko dira, espero dugu familiak, parketarretan ibili diren familiak eta hemen inguruan dabiltzan beste familiak. 2 urtetik gorako edo, adin guztietako nahi duen familiak parte hartuko du. Gurasoak ebai parte hartuko due? Bai, gurasoek eta gurasoak ez direnak ere, izeba, osabak, aiton amonak edo kaletik dabilen edonor. Saiatu egiten gara, beraiek parte hartzen, animatzen ditugu, baina batzutan lotsatu egiten dira. Aurrak baino gehiago lotsatzen dira helduak eta kosta egiten zaigu, baina nik uste gaur parte hartuko dutela. Bai. Abestu da dantzatu eta jolastu eta ondo pasako dugu, oso ondo. Eta horrela. Zemo zaizea pasatzen? Ondo. Ondo dantzasko aizea aiten? Bai. Zema gustatzen zaizu txantxaria? Asko, dantza asko indezu gaur? Askotan ikustal dituzu? Bai. Amatxo dantza asko iten nahi da? Nire ama nire espakin dau. Orduan zu dantza gehiago iten nahi ama baino, ez da? Eta nik ere bai. Gehiago amatxorena. Zemo zaizea pasatzen? Ondo. Bai, dantza asko aizea aiten? Bai.